Animaliak oso zoriontsu bizi ziren. Etxeak txirrina bat zeukan. Hortik pasatzen ziren animalia guztiak deitu eta aldi berean atea zabaldu ahal izateko. Egun batean, elefante handi eta lodi batek katutxoak 2 urte besterik ez zituen, eta zalditxoarekin paseatzera irten zen. Baso batean sartu ziren eta katutxoa galdu egin zen. Hortik, bizkitik, zuge luze-luzea eta gala bizi zen. Hau beti gozoak amorratzen zuen eta katua jaten saiatu zen. Oso isila zenez katutxoak ez zuen zuge entzuten eta gero eta hurbilago zegoen. Baina lagun batek okila oso alto eta hodeietatik hurbilean egiten zegoena abisatzerakoan zen katutxo laguna kontuz. Bitartean, elefanteak eta zuriak bere lagunak zeuden eta bat-batean euria hasi zuen. Sugeari ez zitzaion euria bat ere ez gustatzen eta zuhaitzaren azpian sartu zen. Orduan katutxoa aurkitu zen. hasi ziren. Horren elefanteak barananak hitz egin eta euskal galtzatu zutela esan zuen. Elefanteak esan zuen.
bazen, eta ez bezan, zardadila gara bazen, eta atera dadila gure eskolako